Uztut, gure Davidetan emakumeak izan direla lanketa guztia bultzatu dutenak, batzuetan imaginatzen dut bakarrare haundian ere bai, baina pentsatu nahi dut konplizitatea ere lortu zutela eta ikusi zutela gainerako lankideen artean. Baina jarraitu behar dugu bultzatzen eta bultzada hori orokortzen eta sustatzen, ezta? Informazioan guardia eskaisteko, hau da, aitzindari izaten jarraitzeko, alba da, ikasten jarraitzeko, eta elkarri formatzen asmatzeko, eta egituran ere aintzat hartzeko daukagun giza kapitala. Gero eta emakume kudeatzaile, zuzendari eta ordezkari gehiago egon daitezen. Hau da, behar dugu gure teoria hori, gero eta gehiago praktikara eraman.